Euskaraldia, egunon guzieri, Euskaraldia ipatuko dugu. Euskaraldia hurbila dugu. Bigarren edizioa izanen da, azaruaren 20an hasiko da, eta iraunen du abenduaren 4 arte. Euskaraldia ipagai izanen dugu, hobeki ulertu nahi baitugu bigarren edizio hunek ekarriko dauzkigun erronkak. Eta hemen ditugu gure bi lehen gomitak. Amets, zu udalekuko langilea zira eta Kike Amonariz, zu aldiz, topaguneko kidea. Beraz, Amets, lehenik zurekin hasten gira. Are, neska bati hitza. Beraz, maska kendurik. Nola antolatua da Euskaraldia iparaldean? Adana, iparaldean, Euskal Herri osoan bezala, erri batzordeak dute Euskaraldia biziarazten, tokian toki, errika edo eskualdeka erritarrak aktibatuz, eta haien errian Euskaraldia eta Euskararen erabilpena main gainean emanez eta erronkak aintzinatuz. Eta hori dena laguntzeko eta koordinatzeko edo bereren laguntzeko Ipar Euskal Herrian, EEP, Euskal Elkargoa eta Euskal Konfederazioak topagunearekin hitzarmen batean adosturik. Lankidetza batzorde bat muntatu dugu eta irregularki beraz elkartzen gira. Erritarrak laguntzeko, justuki Euskaraldia hori albezain ongi eta beraski biziarazten helduden asteetan. EEP ganen dugu Euskararen erakunde publiko. Ezagutzen ez duten entzat, baina emankizun hau begiratuko duten guziek agian, hori ezagutuko dute. Kike, azkenean, beldurra utzi behar da kanpoan, lasaitu behar da, Euskaraldiak hori ekarri behar dauku. Bai, eta lehen edizioak hori ekarri zuen, eta bigarrengoak eren ikuste dut hori areagotu eginen duela, ez? Azken batean, batzuetan Euskaldunok badugu alako edo ez jakintasunagatik, edo ohitura faltarengatik, edo beldurrarengatik ez gara usartzen zenbait lekutan, zenbait personarekin, zenbait lekutan euskaraz egitera. Eta Euskaraldiak hori dakar. Zabaldu aukerak, animatu, egin lehen hitza euskeraz, eta ahalik eta gehien euskara erabili, ez? Eta nik uste hor, paus hori emate asko zerrexago egiten da, balin eta denok batera egiten balin badugu. Norberak bakarrik pauso batzuk ematea ez da batzuetan hain aixe egiten, eta nik uste dut aurrekoan hori aski ongi frogatu zela, denok batera, ilusioz, gainera babesturik sentituta askoz ere erraxago egiten direla hizkuntza aldaketa horiek. Aurrekoan asko izan ziren, eta oraingo honetan ere asko izanen dira. Hainitzez gehiago izanen dira, Kike. Hala da. Hori da nahi duguna, ez? Hala da. Zein da lema, hoitara zazulehena. Gehiagorekin, gehiagotan, gehiagorekin eta gehiagotan. Hori da lema, hori da leloa, eta hori da lortuko duguna. Lortuko dugu. Amets, udaleku bezalako elkarte batean, nola bermatzen duzu Euskaraldia? Zuentzat pentsatzen dut, ala ere errez dela, baina badira ere zuen elkartean Euskara ez dakitenak, eta nola hariko zirezte, udaleku? Guk ere edozein egituratan bezala badugu hizkuntzaren tokia galdezketatzeko beharra. Bai udalekun gure aktivitatea euskaraz egiten dugu, udalekuren helburua da euskararen erabilpena sustatzea aisialdian bitartez. Beraz aurrekin euskaraz ari gira, lankideen artean ere euskaraz ari gira, baina ez gertatzen zauku ere frantseserat lehatzea, ditugu ere hizkuntza ohitura batzu, kanpoko eragileekin ere batzutan euskaraz, batzutan frantsesez ari gira, eta errezibitzen ditugun aurren gurasoak ez dira denak euskaldunak, eta hor ere badugu hori dena beraz gogoetatzekoa eta lantzekoa. Eta Euskaraldiak aktualitate hori sortuz, pixka bat, hori, desafio bat ematen digu guri ere elkarte gisa, Euskararen alde, ari garen elkarte gisa, eganez, guk ere, gure barnean, baditugu pausoak egiteko beti, aintzina, gauzako betzeko, galdezketzatzeko, gure hizkuntza ohiturak aldatzeko edo azkartzeko. Eta hori, martxan emanen dugu heldudan asteetan. Denek martxan ezagri beharko dugu eta garaia da izenen
emaiteko, laster aipatuko ditugu, Belarri Prest eta Aho Biziak, benen kikezuk biziki ongi ezagutzen baituzu iparaldea, Euskal Herri osoa, benen iparaldea ere, hala ere, zenbaki batek pixkat lotxatu nu, eta gero lotxakenduko dugu, baina hor, azken zenbakien araberan, iduriz, Ipar Euskal Herrian, egunaindako ogoiak Euskara daki. Baina egunaindako zortziak bakarrik, frantsesa eta euskara berreinean mintzatzen ditu. Hori da, ez? Naiz trompatzen, hor, Baina Euskal Herri osoko egoera da hori. Egin kontu, hemen oso egoera desberdinak ditugu, baina egia da, beti askoz gehiago direla edo garela euskaraz dakigunok, euskaraz mintzatzen garenak baino. Hori, hizkuntza gutxitu guztien kasuan gertatzen da. Hori zergatik? Beira, bi euskaldun aurkitzen balin baditugu. Frantsesez edo gaztelaraz hizketan ari direla eta galdetzen baldin badigu. Eta zergatik ez duzu elkarren artean euskaraz egiten? Nik esango nuke eskuarki erantzunik ohikoena dela ohitura. Usatuak gara beti frantsesez edo gaztelaniaz egitera, eta orduan ohitura horren azpian ordea badira arrazoi franko. Batzuek pentsatzen dute ez dutela ongi egiten. Beste batzuak ohitura galdute, beste batzuk ez dira ausartzen. Beste batzuk pentsatzen dute parekoak ez duela nahi. Eta askotan gertatzen da, nik pentsatzen dut zuk ez duzula nahi, zuk pentsatzen duzu nik ez dudala nahi, eta frantsesez ari gara, eta biok nahiko genuke euskaraz egitera. Zer behar da aldatzeko? Adierazi. Horregatik, euskaraldiak dakarrena da, nik adierazten dut euskaraz egin nahi dudala. Nik adierazten dut nahi dudala zuek niri euskaraz egitea. Eta horrek zabaltzen ditu aukera anitz. Uste dut, bi gauza zabaldu behar ditugula. Bata da, dakizun euskara dakizula erabili. Etxeko euskara entzuten dugu egunero. Etxekoa, kalekoa, dena delakoa. Ikasten ari baldin bazara erabili. Euskara guztiak dira honak, euskara guztiek daukate balio berbera. Eta uste dut hortan autoestimu linguistikoare haundituen behar dugula. Bai alfabetatu gabeek, bai alfabetatuek, bai hirietakoek, bai euskalkia menderatzen dutenek, bai menderatzen ez dutenek, norberak erabil dezala dakiena alik eta ongien eta alik eta gehien. Euskaraldia, usaien, ohituren aldatzeko denbora izanen da, loraldia izanen da, baina Belarri Prest eta Aho Bizi ongi jakiteko zer den, goazen komunikazioak prestatu duen bideo bikain unen ikusterat, dena ikasiko duzue. Udazken honetan, Euskaraldiaren bigarren edizioa izango dugu. Azaroaren 20tik abenduaren 4 bitartean, milaka Belarri Prest eta Aho Bizik hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa soziala egingo dugu. 15 egunez, euskararen erabilera handitzeko asmoz, eguneroko inertziak astinduko ditugu. Duela 2 urte demostratu genuen bezala, uste baino jende gehiagorekin egin baitezakegu euskaraz. Euskaraz gehiagorekin eta gehiagotan egin nahi dugun 16 urtetik gorako herritarrek hartuko dugu parte euskaraldian. Ariketa praktikoa denez, euskara ulertzeko gai izan behar dugu, eta ariketa egiteko moduaren arabera, ondorengo 2 roletako bat aukeratuko dugu. Aho Bizi. Ulertzen duten guztiekin euskaraz egingo dut uneoro. Kideek ulertzen ote duten ez dakidanean, lehen hitzak beti euskaraz egingo ditu. Ulertzen badute, hala jarraituko dut. Batzuetan zaila izan arren, elkarrizketa elebidunetan ere euskarari eutsiko diot kideek ulertzen duten. Belarri Prest. Nire gaitasun eta aukeren arabera erabakiko dut euskaraz, noiz eta norekin egin. Baliteke, ulertzen duten guztiekin beti euskaraz ez egitea. Baina dakitenek niri uneoro euskaraz hitz egitea nahi dut, eta horixe eskatuko diet modu esplizituan. Aurtengoan gainera, herritar askok, mota guztietako enpresa, kirol eta kultur elkarte, saltoki eta erakunde publikotan osatzen ari diren arigunetan egingo dute ariketa. Herritarren ariketa erraztu eta babesteko, entitatek ere hartuko dute parte beraz. Aurtengo berrikuntza nagusia da arigunea. Euskaraz lasai aritzeko gunea. Euskaraz hitz egiteko aukera bermatzen da une oro bertan, eta arigunea osatzen duten kideak, Aho Bizi edo Belarri Prest izango dira. Ohiko taldez gain, herritarrekiko harremanetarako kanpo ariguneak ere izango dituzte entitateek.
Euskaraz gehiagorekin eta gehiagotan egiteko, herritarrek belarriprest edo ahobizi gisa emango dugu izena Euskaraldian. Rola aukeratzean, gakoa jokaeran dago. Hurbil-hurbila dugula Euskaraldia bai, prestatzen ari gira, lotxa kanpoan utzi dugu, beldur guzia kanpoan utzi dugu, eta hemen gira giro lasai-lasaian. Ez, Kike, sobra mintzatu zira orain arte, beraz, amets zuri. Bagizu nahi nuen pixke bat jokoan ari zan. Beraz, baditut hemen bospasei galdera prest, zuk eman zenbaki bat eta tiratzen dut bat. 3. Bat, bi... Hiru. Bikote baten parean gira. Bietarik bat ez da euskalduna. Haurrak ikastolan eman dituzte, ikasle dira. Nola kudeatzen aldute hizkuntzak euskarari toki bat bermatzeko etxean? Bietarik batek ez daki euskaraik. Arzen aldira euskaraz etxean? Bai, biztan dena, beti posible da nahi delarik. Aktibitate hainitz egiten aldira aurrekin euskaraz etxean, hizkuntza guti menperatuz ere, ipugnak, marrazki bizidunak, elkarteak ere hainbat aktibitate proposatzen dituzte, aisialdi guneak ere badira edo beste, beraz hortan parte hartzen alda familian. Bistan dena uste dut bikotean ere aipatzea, guraso gisa bakotsak bere jola untsa bizi dezan hizkuntzarekiko ere bai, eta aurjarentzat egin duen autuari zentzua emateko, agian ez dakien gurasoak az daiten hizkuntza ikasten edo iniziazioak egiten, eta hori posible da bai ikastolan bitartez eta beste aeka eta beste hainbat egituren bitartez pausoak egiten aldira. Topaguneak laguntzen aldu lako kasu batean, baditu euskarri berezi batzu, kolektibitateak, euskal elkargoak, Kike? Nik uste dut baliabide asko daudela horrelako familietara zuzenduak, ez? Eta ametsek esate zuen bezala, badira liburuak, badia diskak, badia euskara pitin bat ikasteko aukerak, baditugu itzultzaile automatikoak gaur egun oso ongi funtzionatzen dutenak, ez dakien guraso horrek lagundu dezan, jarraitu dezan seme-alaben bai ikasketak eta baita ohiko jarduerak ere, eta baita ere bere seme-alaben ikasle bihurtu dadin. Iruditzen zait, guraso erdaldun horiek esan behar dugu, sekulako aukera duzue, profitatu ezazue, ikas ezazue zuen seme-alabekin. Bikain, instantian txapak prest izanen dira. Eskuen artean baditut. Ez dira biziki ongi ikusten, hau belarri prest, eta hau bizi. Azken galdera bat, Kike zuretako, zertarako balio dute? Behar da ezagri txapa bat Euskaraldi denboran? Zertan laguntzen du? Labur-labur. Superbotereak ematen ditu. Superbotereak? Bai, eta jendea aldarazten du. Jendeak ikusten duelarik txapa bat, aldatzen du jarrera. Eta batzuetan, askotan aldatzen du bintzoa, beraz, jarri txapak. Txapak jarriko ditugu, azaruaren, goiti. Mil esker handi bat, eta elgar utziko dugu, bai gorrirat joanen gira, eta gurekin izanen dugu ama familiako bat, idazkari dena bai gorriko enpresa batean, Maialen Dupuren lekukotasuna entzun dezagun. Laster arte! Maialen Dupuy, baigorriara eta idazkarinez. Euskaraldian parte hartuko dut, aurten ere, aintzineko aldian ahobizi senitzen banuen ere burua, dudari gabe, eta txapa ala nuen. Aldiuntan biltzar publikotik landa, baita ere informazio gehiago bildu dut prentsaren bidez eta eskuet ezker entzun diren gauzen bidez. Obekio ulertu ditut bi perfilak, zer den ahobizi zaitea eta zer belarri presti zaitea. Eta untsa ulertu bat dut hasteko, ahobizi batek behar du bere lehen elkarrizketaren lehen hitzak behar ditu euskaraz eman, benen bururaino joan euskaraz hitz egiten. Edozein presuna izan ikan parean ezagun ala ez, euskara jakinki ala ez, eta gero moldatzen da, benen euskaraz segitzen du bere elkarrizketa. Nik personalki nire duda ondiak ditut, ea ariketa hori ongi eman dutan aintzineko aldean eniz bate segur, ordean aurten bai ahobizi izango naiz, hori segur,
baina desafio handi bat botatuko dut nire buriari, beharko dut zinez eramaile izan, elgarrizketan, eta atxiki, fermu atxiki, baina hori, pentsatzen dut zaila izanen dela, baina prest niz lan horren egiteko. Euskaraldia aipatzen ari gira hemen, entzun duzuen bezala eta konprenitu duzuen bezala edo ulertu duzuen bezala, izen emaiteak hasiak dira, belarri prest izaiteko, ahobizi izaiteko, eta azken aintzineko aldian baino hainitzez gehiago izan behar dugu. Gehiagorekin, gehiagotan, hau da aurtengo lema eta ondoko bi gomitak agurtzen ditut. Beraz, hasten izurekin, Mirentxu Irrik, zu itxasuko herriko etxean idazkari zira, Euskalduna? Bai. Etxean ikasia? Bai, ni hau bizi naiz, betidanik etxean, izan lanean, beti eskuaraz, eguneroko bizian eskuaraz ari naiz. Eta Antion Kurutxarri, bai gorriara eta orain kasketa bat baino gehiagorekin, baina aldi juntan hemen Euskal Elkargoaren izenean hemen zira, hizkuntza eta kultura arduradun baitzira. Lehen galdera zuri, Antion, entzuten duzu hor herriko etxeko ordezkari bat dugula. Nola lagun dezake Euskal Elkargoak herriko etxe bat egunerokoan? Egun ondeneri, eta baditu manerak Euskal Elkargoak herriko etxe baten laguntzeko. Finkatia du orain dola 3 urte laguntza maila desberdin batzu. Izaiten alda simplea eta batzutan herriko etxe tipi-tipiak, herri tipietan horren beharra dute da itzulpen lan baten segurtatzea. Bai kanpoko komunikazioaren zat, baita ere barne komunikazioan. Hau izan daiteke lehen laguntza bat eta badugu itzultzaile talde bat Euskal Elkargoan horri dedikatzen dena. Hori da lehen laguntza tekniko mota bat. Gero baditugu beste laguntza mota batzu, hori Londres edo horren egite urrats bat gehiago prest egiteko diren herri batzueri, udalerri batzueri proposatzen aldiegu hobekuntza kontratua. Hola deitzen da, hobekuntza kontratua egiten da diagnostika bat herrian zerbitzuak herriko etxea, udalerria zertan den, nola dituen zerbitzuak, zenbat euskaldun, zen maila duten, mailakatuak dira. Eta gero egiten da agenda batekin edo egutegi batekin finkatzen dira helburu batzu, sortzen da udalerrian hautetsi referente eta teknikari referente batekin sortzen da batzorde bat. Eta horrek urte batetik bestera finkatzen ditu helburuak, eta urte ondarrian elkargoarekin soiten da noraino joan den, zer behar den hobetu, zertan helburua ardietxia den zertan ez, eta ondoko urterako. Eta horren barnean proposatzen da orduan langileeri formakuntza egitea euskaraz. Egan nahi du, edo formakuntza luze bat, 3 horren hastean, edo formakuntza intensibo bat, egan nahi du, hilabete zonbaitzu, lan postua behar du utzi, ordezkatua izan behar du, baina hori. Eta gero bada 3. zerbitzu maila bat, elkargoak proposa lezakena udalerrieri. 3. maila hori da herriko etxe handientzat, egan nahi du guretzat hemen Ipar Euskal Herrian 10.000 biztanle baino gehiagoko herriko etxeeri proposatzea euskara zerbitzu baten sortzea, proposatzea, akompainatzea. Beti heldu da herriko etxetaik. Herriko etxek nahi balin badute euskara teknikari bat sortu edo, guk badugu hemen azpiegitura edo struktura laguntzeko hortarat ere maiteko. Horiek dira 3 maila desberdinak. Oden, itxasun, ez gira 10.000 biztanle, ez dira? Ez, aldiz, zomat langile zirezte, zomat idazkari zirezte horotarat? Bost idazkari gira, eta denak eskuara badakigu. Batzuek formakuntza batzu segitu dituzte, eta behazari gira denek eskuaraz. Eta oraintxe aipatu duen formakuntza hori xede taldearekin, eta zuen artean euskaraz lasai. Eskuaraz, lasai. Odan, ikusiko dugu bideo txiki bat, hau da Baigorriko Nadia Xerrito Garai, unek Donostei eskolan lan egiten du, beti ari zaite gaiten etxeko euskara duela, baina ikusiko duzue zoin ongi ari den, eta ondotik zuekin segituko dugu solasaldia. Nadia Xerrito Garai.
Nadia Xerrito Garrainiz, ama familiakoa, erakaslea niz, frantseseko erakaslea eta Donostia eskolako zuzendaria, Baigorrin. Euskaraldiko bilkuran izan niz eta han oartu niz gehiago beharri pres nizala, badakit eskuara, etxeko eskuara badut, baina oartzen niz fite lehatzen nizala frantsesez. Eta Euskaraldi denboran nahi dut gehiago eskuaraz mintzatu, bai etxean, inesemiaekin, familian bikotean, baina nire eskolan zen eta usaiak hartu ditugu eta fite lehatzen dira, eta hor denbora horretan nahi dut gehiago eskuaraz mintzatu. Baigorritik Baionako herriko etxerat itzultzen gira, Euskaraldia aipatzen ari gira, Euskaraldia urbil-urbila baitugu eta izen emaite kanpaina hasia baita, ordean entzun duzue. Hemen Baigorriko Nadiak dudatzen zuen, baina motibatua, biziki motibatua, bai etxean baita ere eskolan ere Euskaraz aritzeko eta erronkak ere gainditzeko. Orduan, hemen baditut 6 karta, eta zuek ere hariko zirezte jokoan erekin. Oden, mirentxu, zuk, batetik 6 zoin nahi duzu? 6. Untsa erortzen da zuretako. Orduan, bier, galdera. Herriko etxera hurbiltzen da ezkontza prestatzen ari den bikote bat. Hori pentsatzen dut gertatzen dela itxasun ere. Biak Euskaraz ari dira eta nahi dute ezkontza Euskaraz izan dadin. Baina, hauzapezak ez daki Euskaraik. Beraz, gertatzen da hori itxasuko herriko etxean adibidez? Bistan da, gertatu izan da, behin baino gehiotan, eta gure herriko etxean ez da arazorik alde hortan. Hauzapezak ez badaki ere, beti autetxi bat bada eskuara badakiena, eta gai dena eskuaraz egitea ongieturria, akta irakurtzea, beraz proposatzen dakotegu bikoteari bertze autetxi batek egitea ezkontza eskuaraz. Nola lagun lezake Euskal Elkargoak herriko etxe bat kasu hortan gertatzen balitz? Antion. Nola lagundu ez dakit, eta Mirentxuk egiten duen bezala, aski orain arte, aski naturalki egiten da herriko etxetan, hauzapezak ez badaki, asuant batek edo beste edo zoin herriko kontseilari batek, harlezake hori nik ikusi izan dut Baigorrin, eta ikusi izan dut beste herri batzuetan ere. Orduan ez dakit hor preseski laguntzarik behar den, hasteko bakit dokumentu batzu badirela, bakizu itzuliak izan dira dokumentu ofizialek, naiz eta akta ofiziala den, onartua den bakarra den frantsesez, hala ere, dokumentua egiten da ere Euskaraz onduan. Hori da, unki ezina den frantses konstituzioa, baina onduan itzultzen aldugu Euskaraz, eta izenpetzen dira biak, jakinez, batek duela ofizialtasuna, eta punto. Oida, gaur egun ez da pentsatzen ahal Euskal Herri osoan norbaiti errefusatzea Euskaraz egitea. Hori da, zuk ere inguruko herrietan ere ez duzu entzunen, eta hemen pentsa ezina hori, Antion. Ez dakit, gertatu denik ez dut sekulan entzun, eta edo zoen gixaz, hauzapezak egiten alduena ere bai, da galdegitea laguntza tekniko bat elkargoak ekartzen aldakona, itzulpena, hola diskurtsoa irakur lezake Euskaraz, hortan berdu ere Euskara berdu hauan izan pixka bat untsa hozkatzeko eta diskurtsoa albezain untsa egiteko, benen hori da piesenean ez balimada nehore Euskalduna eta hauzapeza ala ere pres balimada plazer egiteko bikote huni, itzulpen zerbitzu aktibat dugu, Euskaraz egiten da gauza bat, eta irakurtzen du dokumentu hori. Gero, errefusatzea, bortitza atseman ezakenik. Beraz, guazen, aintzina, Euskaraz egiten alda, bai ezkontzea, bai aktakuziak funtsean. Euskaraz egiten al direla, eta Euskaraldi denboran, oraino, gehiago, hori da? Mil esker parte harturik eta bere ala joanen gira berriz ere Baigorri xoko hortarat, aldi hontan saltegi batetarat, denda batetarat, optik dendarat, eta Euskara ikasten ari da, hemengo jabea, eta ikusiko duzu bere lekukotasuna ere nahiko polita dela.
Arrafetxunek niz azkaratiaja eta optika denda bat badut Baiohin. Euskara tipitan ikasi dut ama eskolan, baina ez dut hainitz pratikatzen etxan bereziki. Eta nahi nuen harrigune izan. Ene lanean badut parada euskaraz hitz egiteko, eta jenda intzek badakite eta egunero hitz egiten dute. Eta etxeko euskara dute, nik ez dutana. Eta enetzat da hobetzeko ene euskara, mintzatzeko parada eta entzuteko erraiteko manerak eta kopiatzeko. Euskaraldi denboran pankarta initz ukanen ditut saltegian alde guzitaik, eta hola jendea ikusiko du euskaraz hitz egiten alduela, eta useak kambiatzen aldirela luzaz denboran eta edne laguntzeko. Eta nik ere indarrak eginen ditut euskaraz hitz egiteko, eta urtsak eginen ditut, baina segituko dut 15 egunez, kajaskan, eta bukaira arte, eta luzaz euskaraldia pasatuta. Euskaraldia aipatzen ari gira, eta ikusten duzu, bi txapak ezagiak ditut, baina ezagiko dituzu zuek ere agian nombre handian izanen zirezte azaruaren 20-tik goiti. Txapak banatuak izanen dira, ongi konprenitu dugu, herri batzordeek eginen dutela aktibazio lan hori, eta txapak guziak banatuak izanen direla. Ongi etorri gure bi gomiteri, Antion Kurrutsari beti hor dugu, hainan aldi juntan beste kasketa batekin, Euskararen erakunde publikoaren kasketarekin zira hemen. Erresta, kasketa hori guziak txikitzea eta beti Euskaraz aritzea? Hala, lasaitzeko pixka bat. Erresaden ez nezake egan mementoan. Baina, hola da, bi kasketekin eta beste kasketa batzuekin ere hainiz, ordan, ene xapel armairua bete-betea dut, bikain. Eta, baina lan biziki interesgarria da, perekin egiten den lanaz, eta hor gira partaide desberdinen arteko kurutza bide batean. Lau partaide ditugu, estatua, eskualdea, Akitania Berriako eskualdea, Pirineo Atlantiketako departamentoa, eta Euskal Elkargoa. Lau kide horien artean behar da eraiki epen barnean hizkuntza politika publiko bat. Eta hori biziki interesgarria da. Eta biztan dena, eta Euskara erdi-erdian, bihotzean, eta denak alde biztan dena. Entxatzen gira denean aintzinaztea eta ororen buru emaitza politak egiten dira. Aski da ikusta joan den hastekoa, pentsatzen dut denak kolektiboki arituz emaitza onak ukaiten alditugula, eta partaide guziak ados eman gira, eta joan den biltzar nausian, ez ginen baitezpada hola pentsatzen, benen dena aho batez bozkatua izan da. Eta bereziki murgilbidea eskola publikoen baita. Bereziki erakaskuntzan, hor da sentsibleena zen da hori da estaduaren ardura handi bat, eta hor izan ditugu tirabirak uda astapenaz geroz ordu arte. Pentsatzen dut beti harremanak mantenduz atxikiz eta aho batez mintzatuz emaitzak ukaiten ditugula. Eta hori, Parisetik gure parlamentariekin Bordaleraino, Paue, Baiona, denak ados ginen, gauza beraren ekartzeko, eta hori, ez dakit belarri prestaden estatua benen entzundu, bere beharriak aktibatu ditu eta entzundu Euskararen inguruan zen kontsentsua handia. Dante, Euskal Monetako kidea, zuzendaria, hemen zira gure artean ere, belarri prest, ala hau bizi izanen zira? Ongi etorri. Ongi etorri, mila esker, egon deneri, beti belarri prest eta saiatuko naiz hau bizi zaitea ere. Zer egan nahi du zuretako pasatzea belarri prest izaitetik hau bizirat? Ongi ulertua ez duten entzat, zer izanen da zure erronka? Hau zartu, ikasi dut, aski heldua nintzen, eta berant ikasi dut, eta erronka zen erabiltzea beti hori da. Ikasi bizpairu hitzekin saiatzen algira, eta gure iztegi guzia bota saiatzeko mintzatzen Euskaraz beti posible delarik. Zuk beldurra uzten duzu kanpoan. Saiatzen naiz bai. Eta zure lankideekin Euskaraz ere?
Depende, zenta amaiuru gira Euskal Monetaren taldean, eta batzuk eskualdunak, eta haiek pusatzen daute, eta ongi da, zenta posibiderarik, biak girerarik, Euskaraz mintzatzen dira, eta ni segitu behar dut, eta maite dut hori egitea. Zera bakarrik ez dakitea egiten nuke, baina indar horrekin bai. Eta batzutan galde egiten duzue laguntza Euskararen erakunde publikoari, itzulpen batzuentzat, edo zer nolako laguntza ekartzen aldu Euskararen erakunde publikoak? Gauzainiz egiten ditugu, 2008-tik egiten ditugu gauzainiz, eta laguntzen gaitu EPEK, Euskara ezartzeko Ipar Euskarriko dendetan, eta hori da bizki garrantzitsua guretako, da Euskaren helburu bat da Euskara bik baitugu. Ekonomia beharturikatzea, eta bigarrena da Euskara zabaltzea dendetan, eta hori da lanenitz, diadanik bereun egin dituzte, afitxatze ere biduna ezatzen dute gure esker, gurekin eta eperi esker, eta baditugu oino laureun egiteko, eta irabetero baditugu 15 edo 20 denda behiak sartzen direnak Euskoan, eta Euskaren alde indarrak egiten dituenak hori da lan hainitz egiteko. Pausa txiki bat egiten dugu, ikusiko dugu lekukotasun bat berriz ere, eta aldi honetan izanen da neska bat, Graxi Irigarai, berak ere ez dudarik aho bizi izanen dela, eta laster zuekin segitzen dugu gure solasaldia. Graxi Irigarai niz, azkaratekoa eta ikerketa bat egiten ari niz Euskal zinemaren inguruan. Euskaraldiari buruzko bilkura batetan egon nintzen joan den astean. Dola 2 urte ez nintzen Euskal Herrian, beraz ez nuen parte hartu. Egia da badut Euskalduna niz, badut ingurumen biziki Euskalduna, bai familia, bai lagunak, lanean ere Euskaldunak dira eta Euskara hartzeko ohitura dugu. Gogoetak piztu dazkiata, pixka bat lagunen artean eta familian sustut, batzutan badugu lehatzeko egestasuna, frantsesera lehatzeko egestasuna. Eta enetzat 15 egunez erronka nagusia izanen da atxikitzea Euskara egoera guztietan. Eta ez beti hiztegiaren gatik edo espresione batzu sartuz, beti erdararat lehatzeko joera hori ukaitea, hori gelditu nahi nuke. Euskaraldia aipatzen ari dugu eta ikusten duzu lekukotasun hauen bidez ere, menturaz, beldurra, estresa dugula utzi behar kanpoan, kanpoan, eta Dantek oraintxe aipatzen zaukun bezala, naiz hutsak egiten ditugun denek segitu behar dugula Euskaraz mintzatzen. Ordena, zuekin ere eginen dugu joko tipi bat, Dant, zure zenbakia, batetik 6ra, zoi nahi duzu? Hiru. Nahasi ditut kartak, Edo zein. Hiru? Bat, be, hiru. Goiza gira, lantoki batean gira, omore honean, kafe hartzeko momentuan. Eta goiz guziz kafe hartzen da lanteki hortan, langile guzien artean. 7 langile dira, 7etarik 6 badakite Euskara eta batek ez daki Euskara. Nola hartzen dira eta nola laguntzen alda Euskaraz arditen gehiago? Dante, gertatzen zauzu, kafe hartzen duzu egoizetan? Segur, eta egia erran beti frantzesez mintzatzen gira, baina ez da ongi, ez da hola egin behar. Eta zein dako frantzesez mintzatzen zirezte? Ez kanpoan usteko norbait, eta ez dugu barnetzen Euskara munduan, eta hori da gure ez da egin beharko genuena, nik uste, egia. Baina da reflex, da hola, eta... Usaia, hori da, usaia. Kikek ere gaiten zaukun, usaiak, ohiturak, bazter utzi. Eta hori da zinez arazo handi bat. Beraz, Euskal Monetan, goizean, kafea frantsesez egiten duzu, momentuz. Momentuz, baina egia erran, bi zatitan egiten aldituko kafea, behar 2 minutu dena euskaraz, bedahia egiteko euskalduna ez duenari, eta segitu behar frantsesez, baina hitz batzuk eta momentu bat
bederen euskaraz garantzitsua liteke. Usaien kanbiatzea. Beraz, Euskararen erakunde publikoak laguntzen aldu, usaien kanbiatzeko bide hortan, zer nolako laguntza ekartzen aldu? Hor ez dauzut erraiten da, ez dakit bat ere nola... Elkarteri, motibatze lan hortan, aktibatze lan hortan, egunero egiten du Euskararen erakunde publikoak. Bai, baina hori da laguntza, hor sartzen gira jenden usaietan eta bizi pertsonalean, biziki zaila da erakunde publiko batentzat joaitia harreman horietaraino hasteko egiten aldena, da komunikazio horrokor eta publikoa Euskararen aktibatzeko hori segur da. Eta hori Euskararen erakunde publikoak egiten du ahal bezain bat. Eta gero egia da hori dela erronka handi bat, gainditzekoa dena, zenta hemen Ipar Euskal Herrian, segur ere Ego Euskal Herrian ere bai, baina hemen Euskarak ez baitu estatus izpirik, eta hemen hirigunean baigira hemen mundua biziki frantsesa baita, galderazko puntu horiek baitugu denek buruan, norekin nola, eta badakit hori egokitzen dela jendeari. Guk batzutan, nien gertatzen zaute, liseo batetan niz, hemen Baionan, 3 laurdenak edo behin gehiago frantses ele bakar hutsak dira, eta orduan, egokitzen gira jenderi. Balin bagira 4 boskide euskaldun eta bat euskalduna ez dena, dependitzen du nor dugun bat euskalduna ez den hori. Batzutan euskaraz segitzen dugu goxo-goxoan, baitakigu nolako jarrera duen, eta itzulpen bildumak egiten ditugu. Beste batzutan, jendea tinko edo gaitzitzen albalin bada, frantsesera pasatzen gira. Hori da, zinez finki landu behar duguna hemen Ipar Euskal Herrian, hori jenden eguneroko bizian Euskararen aktibatzeko, eta ez dut uste beldur bat dela hori da gehiago nola pasarazi, ahalbezain goxoki, nola onartarazi frantsesa delarik hizkuntza ofizial bakarra, jendea hortan elikatzen da, edo hortan hasia izan da, nola pasarazi hori. Hori da beste erronka maila bat, EPEK landu beharko duena segurki. Eta hasiko dena, eta segituko duena lantzen ondoko egunetan ere. Presti zaiteko ere Euskaraldian eta denek jakin dezaten, azkenean momentu hori behar dugula denek goxatu Euskaraz gehiago aritzeko. Beraz, ikusiko dugu, Euskal Monetan, kafearen hartzerat heldu balimagira, Euskaraz ariko giren Euskaraldi denboran. Bai. Eta azken gauza bat ere, zenta bizia da ere erosketak egiten ditu gurarik eta olako okazioak, eta batzutan saltzailea da euskalduna eta gu ere, eta ez dakigu. Beraz, horregaitik egin dugu euskararekin, pegatina hori, euskaraz mitzatzen delarik, alderarik, sartzen dira eta ikusten dugu pegatina hori, jakiteko euskaraz mitzatzen algira denta hontan. Biziki honak zirezte, komunikazioan, Dante. Mil esker handi bat gure artean izanik, egia erran gure emankizunez dugu gazte hainitz ikusi, baina emankizun unen bururatzea bi gaztetxoen lekukotasunarekin proposatzen dauzuegu, eta zuek ez ahantzi, Euskaraldia laster hor da, txapak banatuko dira eta izenak eman anartean, goazen Navar Liseoko bi gazte hauen lekukotasuna entzunez. Fite arte! Deitzen naiz, Donibane Garaziko bigarren elebiduneko ikaslea naiz. Bagira 500 ikasle gutxi gora bera. Liseoan Euskaldun gutxi da, 150 gutxi gora bera. Sare elebidunean biologia eta historia badugu. Aurten kirola gehitu dugu. Entzatzen gira gauzen antolatzen erdalduna gure hizkuntzari eta kulturari interesatzeko. Hainez deitzen niz, Euskara irakaslearekin Euskaraldia aipatzen ari gira. Eta honi buruzko bideoa egin dugu, eta gu ere horrekin ados gira. Beraz, Euskaraldian hainbat tailer proposatuko ditugu liseoko ikasle guziai dekiak izanen direnak. Adibidez, erdaldunai iniziazio bat proposatuko diegu eguneroko hitz eta esaldiak erabiltzen ikas dezaten. Adibidez, egunan, adio, kusarte eta bester izatzeko.